Egunon, Iñaki. Egunon bai. Egunon, Iñaki Gerena Barrena, Euskal Herrian aurpegi ezaguna, Araba Burubazarreko presidentea izandakoa, hainbat urtetan, Euskadi Burubazarreko kidea ere bai, legebiltzarkidea, eta nekazaritzako kontseilaria ere izandakoa, ez? Euskal Herrian, Euskal Autonomia Elkartean. Lehendabiziko galdera, ez? COVID-19 jasan dugun garai hauetan, badirudi jendea, gizartea eta batez ere politika ohartu dela zelako garrantzitsua den lehen sektore bat fuerte edukiz ez, baina nik beti eduki dut, eztabaida guztiak ikusten ditut, legebiltzarrean, bai Euskal Herrian, Batzar Orokorreko legebiltzarrak, edo Estatu de la Nazioneko baztarretan ere bai, eta beti deitu dit atentzioa zelako gutxitan agertzen den lehen sektoreko gaia edo lehen sektoreko arazoak edo politikak eztabaida horietan, ez? Zuk nola ikusten duzu? Nik bai ikusten dudala horrelako gauzak nahiko ziklikoak direla. Osea, bai, otsoa agertzen danean, erderaz ezen dauenean, cuando le ves las orejas al lobo, ja, gogoratzen zara seguramente sektoretaz, ezta? Eta gero, zoritxarrez, hainbeste pisu ekonomiko txikia daukeguzenez, nahiz eta pisu soziala handize eta pisu medioambientala izan, pisu ekonomiko txikia daukeguzenez, beti badauzen beste politikak gure gainetik pasatzen direnak. Baina bai egizerak gauzak ikusten direnean txarto eta ikusten danean zenolako garrantzia daukon alimentazioa eta gure inguru giroa eta gure mantenimendua eta COVID antzeko egoerak sortatzen direnean, bai jendea bai konturatzen da. Baina bai sentitzen dut jendea konturatzen dela edo medio de komunikazioetan edo alderdi politikoa bai konturatzen dela oso era simple batetik. Begiratu barik benetan sektore baten atzian zer dagoen eta zer esangura dauen sektore baten produzioa eta errentabilidadea eta sarritan ez da bezin ikusten zenolako jendiek dauen atzean, nabil berbaitzen bereziki gizakiataz, ezta? Nik bai susmatzen dut eta gainera gizakiaren irudia gero isladatzen da komunikabideetan eta jendearen posizioetan, ezta? Nik bai sarritan pentsaten dut gure gizakiaren joera nahiko naif edo infantila bai badala. Gura da bezen produktuak eta zerbitzuak izatea, jakin barik eta pentsatu barik atzean zer egonin beharko dauena eta sarritan pentsatu barik atzean jendia dauela. Demagun, jendia gura dauen egurra izatea, beren aulkiak, beren mailak edo beren lehioak eitzeko. Ikusten da belako askoz beko minigarri izango dala egurra erabiltzea, plastikoa baino. Baina gero ez da pentsaten egurra eukitzeko zuaitzak moztu beharko direla. Edo nahi da ben izan oso paisai polita daukeguzena zelaiagaz eta mendizegaz eta horrelako gauzagaz, baina gero ganaderiaren aukak paraten dire. Eta ez da konturatzen horrelako gauzak izateko edo dekogun medio ambiente izateko atzian egonin beharko dauela aktibidade ekonomiko bat eta atzien dauzen jendie beren bizitza duina euki beharko dauela. Eta nik uste dut, zoritxarrez, oi momentu honetan, gure gizakia, gelditu indala, era superficial batean, zer dagoen estetikoki, pentsatu barik atzean zer suertatzen den sektore baten. Eskerrik asko, Iñaki. Ez da, euskati.